Ez dago. Jarri hau. Zertarako da botoi hori? Makina irekitzeko. Eta makina hori zertarako nahi duzue? Kopia asko egiteko nahi dugu. Berdinak dira. Zein da originala? Hau! Ez da hau! Bestea da! Hogeita zazpia badugu? Ez dut uste. Ez? Piztuta dago? Ez dut uste. Ez? Konponduta dago? Horretan dago. Ba ez. Hortaz gaur txapeldun. Horretan dago. Freskoa da? Horretan nago. Baiet zerdi erdian. Ea? Ea orain. Hemen da! Ea! Bai berandu! Irekita dago? Bai etxuste dut. Ba ez. Irakasle hor dago? Bai uste dut. Kanbiorik baduzu? Bai etxuste dut. Lupe! Zer behar duzu? Hiltzerik baduzu? Orain behar dituzu? Bai, lehen. Zenba behar dituzu? Bat. Itxoin pixka batean. Ez dago bat ere. Hone balio du? Bai uste dut. Barkatu, mailua hor duzu? Bai, hemen. Behar duzu? Ez, orain ez. Zertarako behar duzu? Irudi hau orman jartzeko. Ha? Hartu! Ea?
Zer da? Destornilladorerik baduzu? Ez dut uste. Zertarako behar duzu? Aulkia konpontzeko. Ea? Kaixo. Ez dago destornilladorerik. Honek balio du? Baietz uste dut. Tornillorik baduzu? Horretan nago. Lupe! Lupe! Zer behar duzu? Itxoen pixka batean. Eunon, Maria! Lupe! Itxoen! Zer duzu orain? Tornillorik ez? Eta gainera, oraintxe behar duzu, ezta? Bai, lehen. Baina zertarako behar duzu tornilloa orain? Zertarako? Aulkia konpontzeko? Itxoin! Hartu. Balio du? Jakina! Lupe! Bai, zer da? Mailua behar duzu? Ez? Bukatu duzu? Bukatu ez, baina... Ai, hau emakumea. Hemen... 4 zentimetro behar dituzu. Ez, nik traje berria behar dut. Barkatu eta bihar arte.
Lupe! Zer da? Destornilladorerik baduzu? Ez dut uste. Zertarako behar duzu? Aulkia konpontzeko. Ea? Kaixo. Ez dago destornilladorerik. Honek balio du? Baietz uste dut. Tornillorik baduzu? Horretan nago. Lupe! Lupe! Zer behar duzu? Itxoen pixka batean. Ez dago. Jarri hau. Zertarako da botoi hori? Makina irekitzeko. Eta makina hori zertarako nahi duzue? Kopia asko egiteko nahi dugu. Berdinak dira. Zein da originala? Hau! Ez da hau, bestea da. Hogeita zazpia badugu? Ez dut uste. Ez? Piztuta dago? Ez dut uste. Ez? Konponduta dago? Horretan nago. Egunon, Maria! Lupe! Itxoen! Zer duzu orain? Tornillorik ez? Eta gainera, oraintxe behar duzu, ezta? Bai, lehen. Baina zertarako behar duzu tornilloa orain? Zertarako? Aulkia konpontzeko? Itxoin! Hartu. Balio du? Jakina! Lupe! Bai, zer da? Mailua behar duzu? Ez? Bukatu duzu? Bukatu ez, baina... Ai, hau emakumea. Ba ez. Hortaz gaur txapeldun. Horretan nago. Freskoa da? Horretan nago. Baiet zerdi erdian. Ea? Ea orain. Hemen da. Ea?
Bai berandu. Irekita dago. Bai etz uste dut. Ba ez. Irakasle hor dago? Bai etz uste dut. Kanbiorik baduzu? Bai ez uste dut. Lupe! Zer behar duzu? Hiltzerik baduzu? Orain behar dituzu? Bai, lehen. Zenba behar dituzu? Bat. Itxoin pixka batean. Ez dago bat ere. Hone balio du? Bai etz uste dut. Barkatu, mailua hor duzu? Bai, hemen. Behar duzu? Ez, orain ez. Zertarako behar duzu? Irudi hau orman jartzeko. Ha? Hartu. Ea?